2010ko igoeren txapelketako bigarrena, Gorlara igoera, Bergaran, euria izan da protagonistetak udanan gertatu zen bezalaxe. Favorito guztiak bertan izan dira, Zabaleta, Vilariño, Nogueiras eta Alonso. Turismoetan ere parte hartze interesgarria izan da, naiz eta eguraldiak bat ere ez duen lagundu. Hor irabazlea Aitor Zabaleta, entrenaldian azkarrena, alde desente aterazion bigarrenari, Angela Vilariñori. Lasterketako lehenengo txandan, Angela Vilariñak baino 2 segundu eta 20 hobe egin zuen. Hirugarrenean ez zuen bukatu eta Angela Vilariñak bere denbora zerbait hobetu zuen, eta beraz segundu bat eta 77 diferentzia izan zen bien artean amaieran. Zabaletak lehenengo igoaldiko denbora mantendu zuen, bigarrenean ikusiko duzuen bezala zibarena egin zuelako. Haserre olio arrastoak zeudelako pistan. Azarre zaiti dau baten bat geure artean, lagatzen da olizio mordo bat, ja ez da normala. Urrakin, udanan, gorlan, bera jakingo da zein dan. Nik uste ja aspergarria dela, ja euriekin nikoa du. Eurie eta gaina olizua, nik uste ja nikoa dela, ez? Neko suerte indo trompo bat, garbisa, ez du deserra ikutu, eta posik. Da posik eskotxea purtziarren. Bigarrena Angela Vilariño. Bere denbora honena, lasterketako bigarren txandan lortu zuen. Zabaletak baino, segundu bat eta 75 okerrago. Ongi moldatu zen Gorlako aldatzetan, txanda guztietan aurreko marka hobetuz. Esperaba esto, pensaba que me iba a costar un poquitín más, pues porque estaba delicado y el coche y la prueba esta es muy rápida, hay que conocérsela muy bien para ir rápido y nada, bueno, al final pues contenta, ¿no? Casi 2 segundos por detrás del primero. Hori hirugarrena, Alberto Alonso lehia estua izan zuen Iñaki Alberdiren kontra. Azkenean CM mailako kotxea turismoari nagusitu zitzaion, baina aldea oso txikia izan zen, 13 Biziago ibiltzea espero zuen errepide bustiaren gainean, eta aurrekoak gertuago izango zituela. Pensé que me iba a quedar igual un poco más cerca lloviendo de las barquetas, pero aún así han andado muy rápidas. Y un poquito acojonadillo con Iñaki y con Alberdi, que han dado a 2 milésimas mío, que se ha quedado muy cerca, ha caído muy rápido con el Porsche, pero bueno, pero muy contento. Bizi ikuskizuna eman eta oso azkar Iñaki Alberdi laugarrena. Lehenengo turismoa eta Alberto Alonsorekin izan zuen lehiak. Jendea benetan gustora utzi zuen. Azpeitiarra azkar eta seguru ibili zen. Hirugarrengoan 7 milesiban diferentzi bakarrinak, baina zintzen egin mejoratu eta hortxe, azkenen laugarren geratu naiz, hirugarren egin burruka.
Ruben Nogeiras bosgarrena, lehorrerako gurpila hartuta agertu zen, Gorlan eguraldia alde izango zuen esperantzarekin. Baina gogotik bota zuen eta guztirako gurpil zaharrak erabili zituen. Ezin horrela ba, aurrekoekin leian nahastu. Bere marka honena, Iñaki Alberdirena baino, 4 segunduta 28 okerragoa izan zen. Bastante floja, otra vez he venido con las ruedas de seco para esto y me las llevo nuevas otra vez para casa. Y esta es una subida que en mojado tiene las paillas muy estrechas y está un poco jodida. Y mañana, como tengo otra carrera, pues he decidido andar más tranquilo. Hor seigarrena David Ardions turismoen artean, bigarrena berea baino askoz ere gehiago diren kotxeak mendean hartuz. Txapela kentzeko moduko lasterketa egin zuen eta hau ere haserre errepidean aurkitu zituen olio arrastoak zirela eta. Nahiko ondo zegoen, lehenengo pasadan, garbi zegoen, baina gero piloton bat dabil ez da balbulinea o antikogeneta galtzen, eta hori biliga, ez da, dabil piloton bat, beha jakinean, bueno, parte horretatik, nahiko desastria tipo, baina, bueno, topatzen dagoen zeinan, eta zeu zer egiten da horrekin. Iban Tarsiziok aurten, ralisprinak eta igoerak egin behar ditu. Ikasberrin jardun ondoren, enbragea konpondu eta Gorlan agertu da. 7. tokian bukatu du, pozik bukatu duelako eta dagoeneko hurrengoan pentsatzen. Lasterketako azken txandan ezin izan zuen aurreko denbora hobetu. Pixat harina joan gara, baina meta baino 1 metro harina berolan hartu dut aurrekoa, eta pixat denbora galtzi egin uste. Zaran da guzti segundu bat bajatu dut, baina, bueno, nahiko ondo. 8. Lebeiti. Ezin Iban Tarsizio harrapatu, baina oso pozik guztirako gurpilekin azkenean asmatzea lortu duelako. Orain konfiantza puntu bat hartu behar eta horretarako kilometro batzuk egin behar bere betiko mailan egon ahal izateko. Pozik ala ere. Beti binaz txarto errobideakin 4-5 urte, da azkenien topio uretako eta zipureko, oso posi nago. Asier Mugartza izan zen 9. Lasterketetara itzuli denetik 2. saioa izan da hau. Gustora ibili zen eta denbora honena lasterketako lehenengo txandan egin zuen. Entrenamentu da proba egiten da hola kotxia, bituma labana oso bastante urreuen. Eta goia lehenengo manga ofizialian, denbora
hortxe eta denboria, lehenengo manga ofizialian. Eta guztua goia, bigarrenean, denboria bajaiteko apurtxoa da asmuekin, baina kaskuekin hor problemiatze dukiot, biseria jauzitzaten denboran hor begi gaineta, eta azkenean bigarren manga ofiziala gezkin jot. Horamargarrena, Inigo Olabego Jeskoetxea. Lehenengo bitxandetan, etzen oso serio atera denbora egitera, azkenekorako utzi zuen alegina, aurrekoetan trabeska ebili eta ikuskizuna ematen jardu baitzuen, eta azkenekoan marka ona egitera atera zen txandan, ezin errepide bazterrean auto bat topatu, eta ezin nahiaina marka hobetu. Jolastu apur bat kotxiekin lehenengotan, eta azkenengo mangara heldu gara gogoekin denbora hona egiteko, baina bueno, kotxea egon da erdian, abiretekin eta erdi gelditu jozkoa, eta denbora galdu dugu hor, eta baina nahiko ondo, oso gustora. Kataluniatik gidari batzuk agertu ziren hoien artean azkarrena Francesc Mune izan zen, 11. postuan bukatu zuen lasterketan. Bere mailan, 5 mailan, 3. izan zen. Orama 2. Andoni Mugartza, 4 mailako 2. Lehenengoa Asier Mugartza izan zen maila honetan. Hor 13. tokian bukatu zuena Joseba García, Renault 5 GT Turbo veteranoaren gainean. Estu ibili zen Markel Agirrerekin. Segundu erdi baino gutxiago bien artean azken sailkapenean. Markel Agirrek lehenengo igoaldian, entrenaldian hain zuzen, palierra apurtu zuen, gero konpondu eta lehiara atera zen, eta 14. postuan bukatu zuen. Bigarrena 2 maila. Eta hor 15. Jon Etxeberria etzain gustora geratu emaitzarekin, 4 mailakoen artean 4. izan zen. Markel Agirre bera baino 6 hobeto geratu baitzen. Maila desberdinei dagokienez, Mikel Ugarteburu izan zen junior sariko lehenengoa, aurrekoan udanako igoeran egin zuen bezalaxe. Bat mailari dagokionez, Oier Gorrotxategi irudietan duzuena izan zen azkarrena, 20. azken sailkapen nagusian. Historikoen artean, 9 mailakoen artean, Jose Miguel Gabilondo nagusitu zitzaion Rafa Díaz Pulido eta Javier Murri. Rafa Díaz Pulidori segundu bat aterazion Elgoibarko gidariak, 22. azken sailkapen nagusia. Eta 3 mailari dagokionez, estreinekoan Inigo Lizarralde izan zen azkarrena, Joseba Sanz hartu zuen mendean, 34. tokian bukatu zuen azken sailkapen nagusian. Igoeren txapelketako 3. maiatzaren 29.
aiara igoera. Espainiako rally txapelketako 3. izan zen pasaden asteburuan Kantabrian, eta Xavier Lujuak parte hartu zuen euskaldun bakarrak ez zuen zorte handirik izan. Jesus Estradako pilotu Mitsubishi Evo Kopako lehen postuarengatik borrokan ari zirela, autoa bidetik atera eta lasterketa utzi behar izan zuten. Una faena porque ya el ritmo era bastante bueno y eso, la salida se vio bastante propinada también porque íbamos con las ruedas usadas del día anterior, bastante viejas. Derecha de Espardarqueta con derecha. Fue una salida de carretera bastante lenta, lo que pasa que nos caímos a una campa y ya no podíamos sacar el coche, estaba mojada y había un poco de caída y no había manera de salir de allí. Nos costó luego bastante sacarlo, de hecho, al acabar el rally y nada, nos tuvimos que ir para casa. Ya no entra. No salimos. De cara a la Copa es bastante malo, porque aunque hubiese acabado en la posición que iba, hacía segundo de la Copa, entonces me venían bien los puntos. Ahora lo tengo bastante complicado. Cima nos saca unos cuantos puntos, que he ido a las 3 carreras y las ha acabado. Y Senra pues ha ido a 2 y ha acabado una, está empatado conmigo, que es esta que la ha ganado. Pero sí, se nos pone bastante cuesta arriba ya. Pero bueno, quedan también muchas carreras, intentaremos ir al mayor número de ellas posibles y según vayamos viendo. Asteburu osoan eguraldia ez zuten lagun izan eta Lujuaz gain beste hainbat gidarik ere lasterketa utzi behar izan zuten. Garaipena Enrique García Ojedarentzat izan zen. Subaruaren gidari hasieratik amaierara arte nagusitu zen. Bigarren Victor Senra izan zen eta podiuma Sergio Vallejok osatu zuen. Hurrengo hitzordua maiatzaren 29 eta 30 izango da Galizian. Para Vigo, la verdad que es un rally que me gusta mucho, lo corrimos el año pasado, es exactamente igual los tramos y intentaremos luchar con los gallegos. Allí será difícil, Senra y Urgo irán muy fuertes, ya se han mostrado fuertes aquí, pero bueno, yo voy a intentar estar con ellos. Azpeitiko proban berriz ere Ander eta Angela Bilariñok irabazi dute, baina aurrekoetan baino gehiago saiatu behar izan dute horretarako. Izan ere, Iñaki Alberdi eta Jorge del Cidek egin zuten lehenengo erlojupekoan denbora onena. Eta adituek diotenez, bigarren erlojupekoaren erdialdera ere azpeitiarrak aurretik omen ziren. Lasterketan izan ziren bitartean, estu hartu zituzten. Denbora hona indeu, Anderrek baino 2 segundo zerbait hogetxo indeu, baina baina gutxi zala, errenta gutxi izan, porque Anderrek badauke, da ikusi da,
zertaineko almena dakan, lehenbizio pasadatik biharrengoa eta hirugarrengoarek beti bajatu jende onderrek. Oinarte karrea guztit jan, da dan piloto batekin, ez da hori zer ezategi, eta esan dugu, biharrengona berriz erruda aldatu ditugu, eta inentako dugu, aldeun txusen nahutea zer denbora jendeun. Egan ja asko bentzen maigu, ja esan dugu, ja ez da, ja bukara untziko jo, berari ez dugu amista atakatuko, eta kitxo, biharrengon ja atakatzen egin fuerte. Eta azkenengo paia ezkerretara, ja gehatzen ziren kilometro bat ingurua, metarako, eta ja palirra buskatu zego eta antxe, gure karrera antxe joan da. Baina kuadrodun bandera iragan arte ez dago balekorik, eta han bilarinotarrak izan ziren aurrean. Nik espero nuen beraekin borroka egitea azken pasadera arte, baina horrelako gauza gertatzen dira eta gaur berari tokatu zaio eta beste egunean guri tokatuko zaigu, beraz horrelakoak dira azterketak, baina pozik nago egin ditugun denborekin pozik nago. Bigarren erlojupekoaren azken txanpan Alberdi eta Deltiden autoak potxe egin zuen, palierra hautsi zuten eta akabo. Akabo haien ilusioa eta akabo kirol lehia dotorea. Hurrengo batetan izan beharko da. Txapelak entzeko moduko lasterketa egin zuten Lebeitik eta Argoitzirziok. Ez ziren oso ongi hasi, batez ere euria hasi zuenean. Lehenengo erlojupekoan. Euriz hasi da, derecha 10, izquierda 7. Bueno, hasi apurlo txartu egin gara, erregilekitik pasetan eleko manga, euriz hausi datzu, kilometro bat inguru, da apurlo behurten gara, atxeko ruedak bakarri trazinu daro guk, eta... A derecha 10, tranquil, lasai. Derecha 10, 100 recta, izquierda 6. Joder. 50 recta. Tranquil, lasai. Derecha, bien larga. Eta behin estualdia pasa ondoren, azkar asko animatu ziren, berriz lanean jarraitzeko. Bien recta. Venga. Derecha 10, izquierda 7, buena. Bien recta. Derecha 6, larga. Para izquierda 5, larga. Bigarrenean, hurrengoan, hirugarren denbora honena egin zuten, eta azken erlojupekoan bigarrenak izan ziren. Gurpil kontuek eman dizkieten buruko minak ahazteko botika honena. Beste bider korri du, baina gaurko moduen ez beti leheko kilometroa beti eukioaz apurri bihurtzu ez, laban egiten dugu hor, baina gero oso pozik, errobeda barrizekin, da aproba gehien oso pozik agarriako dute. NH mailan txus jaio nagusitu zen, baina honek ere lanak izan zituen. Pintxatu dute? Iban Tarsiziok ez zuen egun ona izan. Gurpilekin ez zuen asmatu lehenengoan, eta besteetan enbraeak eman zizkion lanak. Hala ere, txapelketako bigarren postuan jarraitzen du. Bilarinok edo bere autoak huts egin eta bere aukeraren zai. Beste karrerak ezin diez, korri du eta bakarrik egingo dugu subidak eta, honek subidak eta gero larrizbinak bion artian, a ber. Txapelketaren hurrengo proba ekainaren 5ean, San Miguel Rally Espreña.
Batzuk hasi berriak dira, beste batzuk eskarmentua hartzen ari dira poliki-poliki. Eta badira, urteetan atzera egin eta bizitako esperientziak gogoratuz, kaskoa jantzi eta bizipen horiek berriro ere praktikan jartzen dituztenak. Siempre me ha apetecido volver algún día y ahora, dando las circunstancias, hemos comprado un cochecillo sencillo de mantener, creemos, y divertido, y a probar a ver las sensaciones de antes, a ver si son las mismas o parecidas. 20 urte igaro dira Roland Holkek abiadura lasterketak utzi zituenetik. Urte hauetan klasikoetan ibili izan da behorlegi anaiak Fernando eta Jorge kopilotu izan dituela. Hala ere, inoiz lehiara bueltatzea ez zuen baztertu, eta Eneko Artetxe kopilotu ikasberriko rallian hartu du parte. Los coches ahora, cualquier coche corre mucho y antes con coches más pequeños estabas arriba y ahora pienso que va a ser más difícil, pero lo intentaremos. La intención es hacer rallies de 2-3 pruebas, que no estén muy lejos, algo que nos divierta y que no nos lleve demasiado tiempo. Lan txukuna egin zuten. Egun bat lehenago heldu zitzaien autoa eta gehiegi arriskatu gabe gozatzea zen euren helburua. Amaieran autoa osorik eta 13. postuan sailkatu ziren. Gustura zen Holke lasterketa bukatutakoan. Pues la verdad es que yo, en función de cómo va el coche, pienso que lo puedo exprimir igual que antes. Igual se puede afinar más y puedes arriesgar más o menos, pero muy a gusto, muy a gusto. ¿Para que animado para la próxima? Sí, sin duda. Sí, la próxima más deprisa. ¿Cuál volverás? El Ragna Barra dentro de 15 días. Si hay suerte y está todo en punto, sí. Dry up the plaster. You're the catalyst that makes things faster. Amylase will dry up the plaster. You're the catalyst that